lau, hiru, bi, bat, aurrera! Kaixo guztioi eta ongi etorri Gasteizko kantari karaoke ikuskizunera. Saio honetan ere, 7 eta 11 urte bitarteko neskamutikoak izango ditugu protagonista, guztiak euskal abestiak kantatzen, eta gaurko lehenengo taldekideak Gatibu taldearen Gabak zerure begire kantuarekin datoz. Euren musikako irakasle Susanaren laguntza izan omen dute entxeguetan guztia prestatzen ibili diren momentu horietan, eta gaur dotore jantzira etorri dira guztia ematera. Txalo bero bat eurendako! Apako herria!
ondo! Bikain! Eo. Oso na, dantza ederra, Benetan, abestia oso ona zan, eta dantza zuek asmatu zuen, ez da? Bai. Oso ondo, etorri zaio abestiari, txirihuelta pilo bat eman dituzu, eta bestiak berak txirihuelta, zeo zer esaten du, ez da? Bai, gure musika irakasleari eskertu nahi dugu, musika gela ensaiatzeko usteko. Oso ondo! Urrengo programazioen gozunere lana, bale? Ja, ikusi zaitut konfidantzakin. Venga, txalo bero bat egintzako. Oso ondo, bikain, hasiera bikain eman dio talde honek saio honi bai hoxe. Eta aurrera jarraitu behar dugu, Pirritx eta Porrotx taldearen eskuetan kantuarekin. Urrengo taldekidea, beste taldekide gabe gelditu zen, baina bera, hausart, Naia izeneko 7 urteko neskatila, taula gainera igoko da, entxegu mordoa egin ditu, tartean hortzen lagun izan du Luken bere Naia, eta gaurkoan oholtzan izango dugu. Txalo bero bat Naiari, apa Naia! Badator! Oso ondo jarri hor. Prest, oso ondo. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude guztiak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago bizi bat. Eskuetan, esango dizudana, bezi hori sakonena, gure esku dago dena, zer dena, ala berririk onena, bezi hori sakonena, gure esku dago dena, den dena, eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan dauden guztiak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu berri bat. Gaixo esatea, zu niri zen moduz lagun, zu zara nire maitea, denok ikasi dezagun. Esan nahi nizuen dena, esango dizudana, bezi hori sakonena, ala inoiz ez esana, esana. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan daude guztiak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu bizi bat. Eskuetan, bizitza eskuetan, eskuetan dauden gure hitzak. Eskuetan, bihotza eskuetan, gure esku dago mundu berri bat. Eskuetan, Oso ondo, Naia, apa! Naia! Hemen bai daukagula neska ausart bat. Zu bakarrik hemen, ezena gainean, nola ikusi duzu? Ondo? Ondo! Zu bakarrik hemen egoteko ezena toki oso abete duzu. Bai.
Eta gainera, ahotz politia zu bakarrik solista izateko, ezta? Ordu posik, ezta? Zu posik, gu posik, denok posik orduan. Txalo ero bat berentzako. Ondo naia, apa! Primeran, eta aurrera jarraitu behar dugu, Betagarriren Bidea gara kantuarekin. Urrengo taldekidei gurasoek proposamen bat egin zien, korbatarekin etortzeko gaurko egunez, eta ikusiko dugu ba, ala datozen, edo ez, txalo bero bat eurendako. Bai, apa! Hartu lekuak, osondo. Eta ia, txaloia guztiok batera! Egunaz bada maitu, monokaz nariteke, inork ezatu zoide, inongol mugatete, bideaz badaz matu, ez badakigu zein den, azaitezen ibiltzen, bendarrak eskaintzen. Baina txaloiek! Apa! Ez gara inora heldu, ez gara inondik irten, ez gara inora helduko, bideaz bada egiten. Paso bat ondoen horretan gaipen bat eta gero bestea, gero aukeratzei bada borrokatu ezan gurea. Denok gara, herri honen bidea borroka da, bakearen jabea denok gara, borrokaren bidean bakea da, borrokaren zedea. Hori da, gora txaloiek! Aupa irukorre, osondo! Hop! Hori! Ez entzunta ez hitzegin, norbait gura bada, izan bedi gurea, herri honen topa. Gazo bat ondo urrena gaipen bat eta gero bestea, gero kerazi bada borrokatu ezan gurea. Denok gara, herri honen bidea borroka da, bakearen jabea denok gara, borrokaren bidean bakea da, borrokaren zedea. Venga, guztiok! Hori da gure taldekideak bezala, txalo gareno! Ahora, Hori! Apa! Eta baina berriro! denok gara, herri honen bidea borroka da, bakearen jabea denok gara, borrokaren bidean bakea da, borrokaren zedea denok gara, herri honen bidea bakea da, borrokaren zedea denok gara, borrokaren bidean bakea da, Eta bukala! borrokaren zedea. Iruberak, Barrutia! Apa, osondo! Bueno, pankarta eta guzti. Aber, segartzen du? Zen ikastetxanen izena agian? Bai. Eskolako izena eta gure izena. Zuen izena, 3 oberenak? Izena. Bai, ze moduz joan da? Ondo. Ondo pozik zaudete? Bai. Eta entzeguak esan digate, entzegatu duzuela leku bitxi batean, ezta? Non? Eliza batean. Eliza batean? Baiala? Ze Elizan? San Francisco Javier. Eta, elegante orduan, ez? Ondo jundia entzeguak? Bai. Bai, hemen ere oso ondo ikusi zaituztegu, ezta? Bai, hoxe, hoxe. primeran txalo bero bat irukote honendako ere. Oso ondo aritu baitira.
Eta Esne Beltzaren euskaraz bizi nahi dut kantu entzungo dugu ondorengo minutuotan beste neskamutiko gazteitar batzuen eskutik. Urrengo taldekide hauek behin kantua ikasi ostean, entxegatu ostean, kantuan ibili omen dira bai patiok orduan, eskolan, kalean, leku guztietan kantuak esaten duen bezala. Txalo bero batekin taula gainean hartuko ditugu. Datozela! Apa kuadrilla! Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut. Bera egin dezakezuzu. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik. Eta metzak nire naia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joartean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kareta bateren genuen, elkarte genuela erakustearen. Opa! Euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi, euskaraz bizi nahi. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, gauza bera egin dezakezuzu. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, eta mezuak nire naia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren gabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearen. Opa! Euskaraz bizi nahi dut. Zuzen, jolastatzen, euskal nire naia da baizik. Zuzen, jolastatzen, euskaraz bizi nahi dut goizean guztiak. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, gauza bera egin dezakezuzu. Euskaraz bizi nahi dut goizean guztiak, eta mezuak nire naia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Oso ondo! Apa zuek! Oso ondo! Torri nirekin. Euskeraz bizi nahi dut kantu polita, baina mezu askoz politagoa. Ze, nola aurkitu duzue kantua? Erreza, latza? Erreza, norbaitek esan dit, entzeguekin hasi eta ostean egon zaretela egunero abesten. Klasean ere abesten, momenturo abesten, buruan sartuta ezinatera, ezta? Osea, gustatu zaizue abestia? Bai. Bai, urrun, erraz egin zaizue, dantza eta guztia egitea, ezta? Bai. Bai, nabaritzen da, ze oso gustora ikusi zaituztegu gaurkoan hemen, ez? Txalo bero bat, agientzako? Bai, hoxe, txalo bero bat boskoti honi, primeran egin dutelako, eta saio honetako azkeneko taldekideak ezagutuko ditugu orain. Sugan taldearen, Zarena Zarelako abestiarekin datoz zurrengo parte hartzaileak, pati orduan ibili omen dira entxeguak egiten, eta euren irakasle Peiok ere asko lagundu omen die. Txalo bero bat eurendako! Apa kuadrilla! Hartu lekua. Hori da. Txiborroka bakarari Izatera eltzeko, zazar bat gehiago, nagusitu zaitez, zelegoa baduzu, bermatu lotu, bilatu aurki ezazu. Zerrekabia horri, dutzen merketatzo betza, atemen baunduari, zinoritzen imenik, hakin ezen onartu,
Bikainen eskak. Oso ondo. Oso ondo. Benetan ederra. Ze moduz? Ondo. Posik? Bai. Urduri edo ja lasaiago? Lasaiago. Ta, Amaiak esan duen bezala, irakasle baten laguntza ikusi duzu, ezta? Bai. Eta nor da irakasle hori? Peio. Eta zerk irakasten du Peio? Pues lagundu digu. Baina zeren irakaslea da? Ze irakasgai emate du? Zuen tutorea da? Bueno, ez dakit Peio zen nota jarriko dizuen, nire partez behintzat 10 daukazue, Ta, lasotxo arrosa horiek oso polita gainera, oso eleganteak. Ta noren idea izan da? Aitena. Gurasoen idea izan da? Bueno, oso politak izan dira, ezta? Bai, hoxe, primeran egin dute, guazen aurrera. Oso ondo aritu dira, gaurko Gasteizko neskamutiko hauek ere, eta txalo bero batekin, parte hartzaile guztiei taula gainera igotzeko eskatuko diegu, gure kantariko kantu abez dezagun, txalo bero bat eurendako, datozela. Eta kantu batek dioen bezala, abesten ez duenak zorionik ez du beraz guk, zoriontsu izateko abesten kantuan jarraituko dugu, Hori da, itorri honak batzuk alde batera, beste batzuk beste aldean jarri, oso ondo hori da guztiok. Hori da, jarri hemen aurrean, bai hoxe, oso ondo. Ia guztiendako lekua dago eta, haupa, hori da aurrera etorri zuek ere. Ia ba. Hazen. Lau, hiru, bi, bat. Aurrera da! Venga, txaloia guztiok batera oian ere! Aupa! Gu ere kantari gabiltza. Gu ere kantari gabiltza. Zurekin kantari gabiltza. Guztiok kantari herri salto mugi dantzatu lagunekin batera zatoz maite ditugun kantuak abestera ez geratu begira batu gure artera herri kantari bazterrak alaitzera. Venga, txaloia guztio batera! Oso ondo! Opa! Hori! Gu ere kantari gabiltza. Gu ere kantari gabiltza. Zurekin kantari gabiltza. Guztiok kantari herri. Mila esker lagunok, hurrengo arte, ondo segi!